eta izango da Scratch programari buruz. Esatea, hori nik egin nuen froga bezala, ikusteko aber nola ateratzen zitzaidan horrelako unitate digital bat. Pauta horiek jarraituz. Bakarrik komentatzea, orain ikastolan hirugarren ziklokoak, 4 taldeetan banatuta gaude, eta talde bakoitzak beste programaketa bat prestatzen ari dela. Hau da nik egin nuena, froga bezala. Guk aukeratu nuen Scratch, badaramagulako ja 4 urte edo Scratch ikastolan lantzen hirugarren ziklokoekin modu sistematiko batean hori da, astean behin. Baina, hala ere, egiten genituen hainbat ekintza, baina ez geneukan eginda horrelako plangintza bat, ez genuen jarrita ez helburu orokorrak eta gauza hauek. Orduan pentsatu genuen, egokiena izango zela zerbait egiten ari garena, ondo jartzea. Eta, hemen jarri ditut ere, orain arte egin ditugun ekintza batzuk, gehi berri batzuk. Egon naiz begiratzen, osatzen eta ekintza berriak ere jarri ditut, oraindik martxan jarri ez ditugunak. Orduan, hau jarri dudanean, arloa jarri dut matematika, baina gero ja hor azaldu dudan bezala izango da interdisciplinarra. Hemen matematika lantzen dugu, lantzen da arte hezkuntza, lantzen da hizkuntza ere bai, galdetegiak eta horrelako, azken finean da interdisciplinarra. Proposamenaren justifikazioa eta hori, jarri dut Scratch, deno jakiko duzuen bezala, jokuak, software bat da, eta horren bidez, umeak ikasten dute programatzen. Arazo egoera, hau? Ireki behar duzu. Hau, ireki behar dut. Arazo egoera eta testu ingurua eta hori, jarri ditugu gauzak, eta arazo egoera, aipatzekotan, jarri duguna, hori buratu zitzaidana, gonbidapen bat jaso dugula, Scratch egunean parte hartzeko. Eta orduan, prestatu behar ditugula, lehenengo jakin behar dugula zer den Scratch, nola egiten den lan Scratchekin, eta gero Scratch egunean parte hartzeko, hainbat ariketa jakin behar ditugula egiten. Komentatzea ere, Scratch honekin lotzen dugura ere robotikarekin. Alde batetik da programatzea, Scratch berez, software programatzen ikasteko, baina gero ja lotzen dugu robotikarekin. Hori da, hor programatzen dutena, realitatean islatzen da. Modu fisiko batean, nahiek ikusten dute, zerbait programatzen badute, funtzionatzen duen, ala ez, eta hainbat, robotak asmatzen dituzte. Programaketa hau jarri dut, luzea, jarri dut 5. eta 6. mailan lantzeko. Hainbat ekintza edo jarduera jarri ditut, eta batzuk jarri ditut 5. mailan lantzeko, eta beste batzuk 6. mailan lantzeko. 5. mailan, lehenengo pausoak ematea, eta gero ja hemen jarri dut zeintzuk izango lirateke ekintzak, eta 6. mailan, banatu dut lehenengo 3 hilabetean ekintza hauek, eta gero ja, 2. 3 hilabetetan hasiko ginateke orain Scratch egunean parte hartzeko taldeak egiten eta lanak antolatzen. Eta 3. 3 hilabetean izango da, Scratch egunean parte hartu, eta gero ere, horren aparte, Scratch egunean, eta gero ikastolako ere, igual ikaslei, gure lanak aurkeztea jartzea egunen batean, guk badaukagu erdian barruko patioa, hon igual jartzea, estan desberdinak, eta haiek, aukera izango dute, umei erakusteko haiek egin dituzten lanak. Oinarrizko kompetentziak, zeharkako guztia sartu ditugu, disiplina kompetentzia, ikusten dugu lantzen dela hizkuntza, matematika, teknologia kompetentzia, zientziarako, eta arterako kompetentzia ere bai. Arterako ere hori jarri dugu, haiek aukera dutelako Scratch programan, haiek ere diseinuak egiteko, pertsonaiak egiteko, agertokiak diseinatzeko eta horretarako. Eta, helburu didaktikoak jarri ditugu, edukiak nahiko orokorrak, hasieran izango litzateke programa ezagutzea, gero fitxa batzuen bidez oinarrizko kontzeptuak
ulertzea, gero margo editoreak ezagutzea, fitxetan oinarrituz, emandako bloke batzuk, ahi sortu beharko dituzte animazioak, gero egin beharko dituzte, animazioak egin beharko dituzte ere beste ariketa batzuk igual matematikarekin erlazionatuta, edo egin beharko dituzte ipuinak, komikiak, gero ere galdetegiak, eta gero ja bukatzeko, hasiko dira robotikarekin. Hori robotika beti jartzen dugu bukaeran, oso erakargarria da. Baina robotika lantzen dutenean ez dute beste lantzen programazioa. Eta azten direnean robotikarekin, haiek oso posi jartzen dira, eta hor sartzen dira, eta azten zaie beste aldea. Eta horregatik jartzen dugu hori bukaeran, bestea azten dute. Eta horretarako ere, erabiltzen dugu robotikarako Lego guidu erabiltzen dugu. Gero, hasierako fasean beste joku batzuk egingo dituzte, hemen jarri dituzte zeintzuk izango dira hasieran egingo dituztenak, hemen dago linkak, haiek zuzenean ara joateko. Hemen daude orokorrean jarduerak. Norbait interesatzen bat zaio, hartzakezu gero. Hemen daude, zailkatuta, linkekin, eta metodologia orokorrean. Metodologian jarri dut, normalean egiten dutena da, hasieran, guk egiten duguna da, ekintza berri bat egin behar dutenean, azaltzen dugu orokorrean, eta jartzen ditugu klaseko blogean. Horregatik hemen ireki dut, bizka bat ikusteko. Egin beharko dute, hasieran egiten dute kodetu jolasa. Edo gero egiten dituzte, edo hemen daude erabili behar dituzten fitxak, edo hemen daude egin behar dituzten ariketak. Jartzen ditugu, orain arte horrela egin dugu. Edo hemen poligono bat margotu behar zutela. Eta hemen agertzen da, klikatzen badute, agertzen da eredua. Eta normalean, horrela egiten dugu, jartzen ditugu behar denean, jartzen dugu ikastolako klaseko blogean. Ikusten dugulako oso erabilgarria dela. Horrela umea sartzen dira, hemen daukazu eredua. Eta gero haiek egiten dituzten lanak ere, jartzen ditugu, igotzen ditugu Scratch webera, eta horrelagatik, hor agertzen dira, eta gainera gero honekin ere, aukera daukate, klasean egiten dutena, hemen jartzen dugu, eta gurasoi erakusten diete, lagunei, eta etxean ere, jolasteko aukera dute, eta hemen joaten gara, jartzen egiten dituzten lan desberdinak. Eta, metodologia. Gu jartzen ditugu, ematen dugu azalpen orokorra, gero ere, ariketak egiterakoan normalean beti jartzen dira binaka. Gainera haiek nahiago dute. Batek eskatzen badu banaka nahi duela, bera bakarrik, ematen digu aukera. Normalean nahiago dute binaka jartzea. Eta gero, egiten dutenean ja lana, proposatutako lana, beti azaldu behar dute, eta hemen jartzen dugu, azaldu behar dute arbel digitalean, eta hor, agertzen diren haiek gai izan behar dira, beste klaseko umeek egiten dituzten galderak, erantzuteko. Eta horrela, pilo bat ikasten. Normalean horrela, pilo bat ikasten da. Batzuk igual arazo bat izan dute zerbait egiterakoan eskratzekin. Orduan, hor daukate aukera galdetzeko. Nola lortu duzu hau? Eta haiek azaldu behar dute, ze komando erabili duten, edo nola egin duten programaketa. Eta gero ere hemen metodologia jarri dugu beti lana aldatzen dutenean, lan desberdina egiten dutenean, berriro bikoteka, baina ezin dute errepikatu. Horrela, poliki-poliki bi urte hauetan, bikote desberdina sortzen dira. Eta gero ja, eskratze egunean parte hartzeko, taldeak izango dira zeinaka. Horrela, eskatzen dutelako eskratze eguneko arduradunek. Hau da, jarri dugu metodologia. Materialak. Eskola 2.0ko niemara mandarriak, Scratch programa, gero Lego guidu, plastikarroko materialak ere, eta klaseko bloga. Ebaluazioa, banakakoa eta taldekoa. Hemen batez ere jarri dugu asko
ebaluazioan jarrerak. Jarrerak eta gero ere nola erabili duten. Eta gero, hemen ere jarri dugu, Scratch eguna pasa eta gero, galdetegi baten bidez, Googleko inprimaki baten bidez, horrelako galderak egingo dizkiegula ere, haien, ebaluaketa bezala edo haien iritzia jasotzeko. Eta hori da, horrela orokorrean.